pixka obsesionatu gara landamenen, da ikusten gero ja bazegoela, lau aldeak kreatu eta pixka bazegoan, da segi gune hor, da pixka zertzekitauta gozatu gabe, filmo gaman dugu, da bizitea pixka gane dugu, haiku horreko zideu, baina nor bila falta zan dira, eta haiku bila gunea, baina nahi da zi. Gana gala, horreneko tandatik sorpresak eman izan dituk, ez? Bai, baina ja meretzitzik, meretzizan dugu, ja bandera ja hori jo, nor bila hiru horren atzen izan, ja kaiku ja mairu zan dugu, baina kaiku exhibiziak eman dago, baina aurrengo tanda irabazi eta izen euskara aldatu eta nintzatu postu exatitu, baina banderako oso zaila. Datorren azten gozatu eta urtia bandu bukatzeaz. Estropa polit batin, eta bintzat, San Pedro eta Keiko iraurri hartzen, da bintzat lau gara bukatzea 3 eta 6 segundu azkau. Eta